Oso pozik, hau luze egiten dela azken 6 hilabete egotea kantxatatik kanpo, kosta eta lan asko inda eta gustu, azken olako erronka bat pasatzeare netzako oso aberasgarria da. Iker Irribarria prest dago ostiralean berragertzeko, gaur egin du Idiazabalen frontoiko azken lansaioa. Azkeneko puntu hori partiduk emango du, beti azkenak badauke, zer diferentea, baina gustua. Urtarrilaren 31ean jokatu zuen azkenengoz Bilbon eta martxoan ebakuntza egin zioten eskuin belauneko rotulak sortzen zizkion arazoa konpontzeko. Belaune oso gustua eta bate molestia ipe, así que egurren batea. Azken 6 hilabeteetan Aramarrak lana erruz egin du, lan fisikoa eta baita psikologikoa ere. Ez dut uste beste Irribarria bat erabat diferente ikusiko nik, baina pixkanan nahi den nik bai, alde hortatik gane baita mejoratzea. Irribarria gautegi Zarteagan berragertuko da, Erratzustarekin jokatuko du Bengoetxea eta Albizuren kontra. Partidu oso politia da, alde batetik, beste aldetik exigentea, eta ikusi beharko, aurreneko partidu hor da, nerviozetan nola jatzen izan. Gipuzkoarrak azkar jo zuen Goia 19 urterekin, bitan txapeldun buruzburu eta behin binaka, aurreko maila berreskuratzea du helburu. Gustago litzaiak, txapelketa eta berriro bueltatzea, berriro presio horiekin da jokatzea, azkenen adrenalina hori ere harra da gorputzen, eta txapelen lortzen bade, oraindik asko zobeto.